Baionatik segurara, ikastelurtik Bienmara. Egunon oroer, beraz, Besantzuko herriaren partez, unkizin Kutxabira, eta eskerrikanitz Kutxabirari, Euskal Herritarrak, Euskal Herriak, Euskal Herriko herriak, eta Euskal Herria biltzeagatik, josteagatik, Euskara ari eta Euskal Herria amets. Egin hon horroer, nik amets arzaiusen testua jatriko daiziet. Horrin hitza da gure luja, lur hau ez da gure jabetza, bizi garen lur hau guretzat zelako promesa, ez zuen inork egin, ez zigun inork hitz eman. Hitza guk eman genion lur honi. Auskalo, noiz eta nondik, ona iritsi ginenean, babes beharrean. Hemen landatu genuen gure hitza, eta landare hartatik sortu zen aheman sare mugabe bat, orain gure egia dei dezakeguna Euskal Egia, Euskara eman eta hartza duen jendea, hizkuntza da, oraigoz munduak eskaini digon biziliku bakarra, hitza da gure luja. Amets Arzaius Antia. Esantzioate gerditan horra Kutxabira, herriko hanitz deja hunat eltu dia, zahar gazte gehitu denak bildu gia, Kutxa hunekinen du mundiari gira, larai, larai, mundiari gira. Behoi lekarroztarrak jiten ahaltia Kutxa entzerka, lesantzun eginik baita eta segidade. Bora xara melan bizi, trai la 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 guk nahi. Dugu dantzan jaraiki beti, gogo haragiek bat egin. Denbora xara melan bizi, ez gitzaiela lotxara zentzuk gabekeri hartaz, beldur xaltzaile haietaz. Gülari ez arten, etxek detzagun Parizen, gogo hosagarirako, jente naturarentako, egi batekin argitzeko, holdar gitin ez baratzeko, ehokeriaren meneko, la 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 guk nahi. Dugu dantzan jaraiki beti, gogo haragietan.